Arratsalde on denoi, eta eskerrik asko, etorri zaretelako, eskerrik asko, Durangaldeko bertso eskolaren izenean batetik, bestetik Santutxu eta Potojorran Santutxuko bertso eskolaren eta Potojorran bertso eskolaren izenean, eta aretoa utzi duen udalaren izenean. Horrek danok direlako gaurko ekitaldiaren antolatzaileak. Bueno, danotak igu segaitik gauden hemen, ze albistek batu gaituen, zeutzelan hemen, eta imaginatzot, Xabier Amuriza pur bat, imaginatzen dut, dagoela pur bat nekatuta, iraganari, galdera asko egin dizkiot egunotan, iraganari begira jarri dute, baina Xabier Amuriza da beti aurrera begira dagoen artista, eta horren erakusgarri da gaurko ekitaldia. Zein ongi bizi zen Ulises. Berak azalduko digu, zer den gaurko ekitaldia, zer prestatu digun, baina jakizue, gaurko ekitaldia amaituta, egun batzuk barru, ekainean, bestelako ekitaldi batzuk ere izango direla, Amurizaren figura nolabait ulertzeko balioko digutenak. Ekainaren 16an da lehenengoa, Amorebietan, eta han Andoni Gainak, Kepa Altonagak eta Edurne Bruarrek hitz egingo dute Amurizari buruz. Hurrengo gunean, Ostiralez eta Durangon, Plateruen antzokian, ekitaldi berezi bat, Amurizaren hainbat lagunekin osatutako ekitaldi espeziala izango dugu. Eta hor, artistak dira Aguilaren banda, Tapia eta Leturia, Mursego, Mikel Marquez eta Josu Zabala, Antje Dualde, Miren Amuriza, Maialen Lujanbio, Nacho de Felipe eta Anton Latxa, Leire Bilbao, Gotzon Garaizabal eta Peru Magdalena izango dira bertan, saio ekitaldi berezi hori eskaintzeko. Eta Tomekaz, ekainaren 19an, hasi Etxanon eta Berrizeraino, halako ibilbide moduko bat egingo da, Amurizaren bideak eta aireak, nik ez dakit, hor zer dagoen, Amuriza bera bere uste dut ez dakit zer izango den, sorpresa moduko bat izango da, baina oso ekitaldi ibilbide berezia izango da. Horretako, txartelak eta sarrerak behar dira, antzartzeko, eta jakizue, laster salgai izango direla, bihartik aurrera, eta Plateruenaren webgunean bertan lortu eskuratu ahal izango dituzuela. Horixek esan da, nik neuk eskerrik asko berriro, batezbe ekaineko ekitaldien izenean, antolatzailean izenean, Durangaldeko bertso eskolaren izenean, eskerrik asko, eta ontxalo bat eskatu behar dizuet, Xabier Amurizarentzat. Xabier. Berarekin usten zaitu zez. Bai. Arratsalde on. Ondo etorria denok, ez gizale geutzez, baizik zinez eta bihotzez. Bada ez bada, azkeneraino zen honean iritsiko espanintzere, aitor dut orduri zamar nagoela, eskerrik beroenak emanez hasi nahi nuke entzule etortzeko borondatea izan duzuen guztioi. Eta batez ere, emanaldi hau eta ekainaren 3. asteko ekitaldi sorta ideiatu eta antolatu duen Durangaldeko bertso eskolari, eta ekimen horretara batu direla susmatzen dudan beste eragile guztiei. Bertsolari ibilbidea amaitzea erabaki badut, ez da erretiratzeko ontziz aldatzeko baizik. Eta transbordo hori ahaleginean behintzat, benetakoa delako erakutsi bat gaurko entzunkizuna duzue. Ordubeteko ekitaldia 5 zatitan banatua, lehenengo 2 luzeagoak, hurrengo 3 laburrak, zatitik zatira pare bat minutuko tartea izango da, arreta laixotzeko lain eta ez galtzeko beste. Guztira
ordu eta laurden inguru, minutu 2 barru hasita. Opa dizuet, nik kontatzen beste goza daizuela zuek entzuten, zein ongi bizi zen Ulises. Batean konturatu nintzen, Ulises nintzela. 200 mutiko nik 10 urte denak isilik, estudioa deitzen zen areto batean. Ni betilez, erdialdeko lerro baten erdian, egalei beldurra bainien horma kontrarez pazen. Izena, hotsegin zuen disiplinako prefektuak. Ulises erantzun nuen. Edo saiatu nintzen, barre porrustada bat entzun baitzen. Nola esan duzu? Prefektua Goiu. Ulises. Oraingoan komunitate osoa algaratu zen, zergatik ez egitenak barne normalki gehienak. Isilik, Ulises esan duzu? Baiena. Eseri, gero hitz egingo dugu. Eseri nintzen, baina nik lurpean nahi nuen. Ekitaldiaren ondoren komunitatea jolas ordura bidali zuten eta ni prefektuaren gelara. Nireak egin du oraintxe, pentsatzen nuen bidean. Prefektuak neuk itxaron baino amoltsuago jaulki zuen. Zuk ezin duzu Ulises izena izan. Ni Ulises deitzen haute denek eta denean. Abizena nola duzu? Blundi. Biharna? Moliguen. Ulises Blundi Moliguen. Baiena. Galdetu zian ea banekien nor zen Homero eta nor bere pertsonaia nagusia. Historia fantastiko batzuk kontatu zizkidan nire irudimenean kabitzen ez zirenak eta jolas ordura bidali ninduen. Patio eta zelaietan deiadarka hartu ninduten. Ulises, Ulises! Eta berriz konturatu nintzen Ulises nintzela. Kalabaza koloreko jantokie zebatean, 200 buru txiki isilik zeinako maietan, sopa gris baten gainetik tortilla albino bat jaten. Ulisesen maiko mutiko zapo batek, tortilla zatitu aurretik, esferaren erdira txistu mardul bat jaurti zuen, pof! Marraskilo aplastatu balez. Disiplinako prefektua mairik mai pasatu zen gero, jateke zegoena janarazten. Ulisesek ere jan zuen bere marraskilo zatia, hotz hauan gorde zuen, gero komunera botatzeko. Baina atean prefektuak alto eman zion, zer daroa zua hoan. Ulisesen matrailak igel kantaria lezpustu ziren, eta lehendi larri zetorren ahoti marraskilo zatia prefektuaren sotanara disparatu zen, pof! Eta hilaren azkeneko notetan, urbanitatean zero, eta tortillak aurrena. Zero hura balentriatzat hartua izan zen, ikasle gehienen interpretazioa izan baitzen, disparo likinura naita izan zela. Jolas orduan berriz ere Ulises oiuz egiten, baina oraingoan eroi baten ganako miresmenez. Eta berriz konturatu nintzen, Ulises nintzela.
Ez baitzen lehen aldia hori gertatzen zitzaiana. Eskolako lehen egunean 5 urterekin, maixulu zanga eta zeharka okertu batek, ikasle berriak lerroan jarri gintuen. Izena? Eliseus, erantzun nuen. Ulises? Galdetu zuen harriturik eskua belarrien da. Ezin izan nuen erantzun, eskola guztia Barrealgaran lehertu baitzen. Maixua hurbildu zitzaidan, eta ia belarrira galdetu zidan. Ulises esan duzu? Bai jauna, erantzun nuen beste astrapala bat ezabiatzearen. Lehen jolas orduan denak Ulises aritu zitzaizkidan, batzuk burlas, beste batzuk barrez, gehienak alaberrez. Gehiago inork ez zidan deitu nire izenez. Pentsatu nuen nire izenaren eskolako ordaina izango zela, nire erdalizena alegia. Etxeraino ere iritsi zen oihartzuna, eta aitak esan zuen, denek Ulises badiode, etxean eskara ebiligo diferente egiten. Banuen bestalde ideia ez guzti zehatz bat ezen han bototik garago, nire izeko amabitxirenean bazela oilar bat Ulises deitzen ziotena. Edo izeko amabitxik oiloei Ulises deitzen ziela. Baldin ez pasen neuk nioena, zegoan daukat hizketan abiatu nintzenean, dene galdetzen zidatela, zer da hau? Zer da hori? Hasieran dena, erantzuten nuen. Gero noizean konsonante bat sartuz joan nintzen, ullu. Eta pixka bat aurrerago, oiloengatik zer dira horiek galdetzean, baliteke nik erantzutea, ulsek. Hortik iritsiko zen uinen bat maixuaren belarrietara ere, zeina maiz ibiltzen zen baserrietan arrautza falta zituenean, emanik inoretzela ausartuko kobratzen. Behar bada izen aldatzea naturaltzat hartzeko gehien eragin zidana izan zen, ezen geroago, internatuan, prefektuak Homero aipatu zidanean, nik ezagutzen nuela izen hori, gure aititak ahari bat baitzuen Homero zeritzuna. Ezagutzen nuen behi bat ere, Golda Meir zeritzona, geldi. Eta aker bat ere, Newton zeritzona. Gaur Newton ez da bilgustura, txokolatea nahi du, esaten zidan osabatimeok. Eta ni saiatzen nintzen Newtonentzat txokolatea giratzen, eta bai janere aker demonioak. Izebaurianak bazuen untxi bat, deitzen ziona Pandora. Gure amamegararen etxean bazen makera izugarri bat, txerrime bat, jandalo eta umeak egin besterik egiten ez zuena. Markoni zuen izena. Gure Markonik apropos egin du, azartu zen amamegara. Erroak dituen baino txerrikume bat gutxiago. Nahi duzu erro hori zeuk edoski Ulises? Amamak bazekien Markoni makerak beldur handi ematen zidala. Eta asko handiagoa Platon apoak, txerriarrak, Osabali parkorenean zegoenak. Izen utzak ere Platon, izu ematen zidan. Aitita Eoliok basorde kume bat ekarri zuen bizirik etxera ume guztion pozerako. Kafka jarri zion izena. Eta piztiatxo hura ikusita, izena proposa iruditu zitzaidan. Basurdea oso ondo konpontzen zen, Frida Antzarekin. Txakurretan ere, zuri, txiki, zoli eta barrez gainera, auzo guztietan baziren Puskin, Troskin, Rommel eta lakoak. Puskinak ertain iletsua ziren, beti enberazuan. Troskiak mastina ziren, eta baziren Rommel batzuk ere, buldok beldurgarriak. Hala ere gero internatuan,
Gauza berriak ikasten hasi nintzenean, gehien txokatu zitzaidana Churchill izan zen. Txau, hankapereño sartzen ziren txakur sistrinaien izen naturala Churchill zela beti uste izan ondoren, Churchill, alde hortik. Ezin nuen izenura batekin Bigarren Mundu Gerrako gizon kupelarekin. Konparazioz, asko zentzuzkoa iritzi nion ni Ulises izateari, bat-batean konturatu nintzenean bera nintzela. 5 urtera bitarteko eskola mistua izanik, mutila handiagoek haize abusatzen zuten txikiekin, babesten zintuen klanen bateko espazinen. Zorionez, baziren neskak ere mutil nagusien adinekoak, batzuk errespetu handia sortzen zutenak. Eta nik futbolak eta borrokak eta lagot dematua kabeak saiestearren, antxe ikasi nuen nesken gonapean sartzen eskutatzeko. Eta onartzen eta defendatzen induten, eta balantzean honetik gehiago jaso nuela uste dut txarreti baino. Gure aitita Eolio previsore iluso samarra zen, eta amamak Klimenek esan zion, baina nondako ez askura. Aititak erantzun zuen ez dagoela inon, baina hastia zuen ez gero egin dauzi nahi zuela behar zenerako. Aitita eta amama beti zebiltzan marmarrean, beti elkarren beharrean. Nora zoaz ipurtzuloa biztan da, amamak, eta aititak. Ipurtzuloa biztan nik, beti itxita do beteri badukat. 8 urte egin dituen egunean, apaisak esan zidan, gizontxoa zara Ulises, baitz esan nuen ez zari beldurra bainion. Nahian zenuke akolito izan. Apaizaren galdera batzu agindutzat ulertu behar ziren. Tori peseta bat barkilua gerosteko. Txampon gorrizke bat. Norbaitek orain esango luke kaptazio zikin bat izan zela. Baina txamponar nire sakelean hain zegoan txintxin gozoa eta ukitu kilikaria zen. Aste guztian aldean erabili nuen, galtzeko beldurrez eta lastantzeko pozez. Nire lehen sentsualitate kontzientea uste dut diruarekiko harreman intimoa izan zela. Akolitotzat, estatus bat, kategoria bat eman zidan. Aldaretik dena genku zen. Eta denek pasatu behar zuten gure kandela edo patenapetik. Haurtxo Jesusi muin ematera hurbiltzean zoragarria izan zen neskatxo haur bat galdetzen entzutea. Apaizanen haurtxo alda hau? Pentsa nolako lotzaria amarena. Neskatxo hark telebistari gurasue guzte baino adiago begiratzen zionak galdetu zuen urte batzuk geroago. Hartzailuzi zergatik esaten diote jesuita. Izan zelako, garantzu amak. Zer da jesuita? Aurrak eta amak. Hartzailuzen modukoa izatea. Lan bat asko gustatzen zitzaidana diru batzea zen. Txilintxuarekin txilin, arro eta agintari sentitzen nintzen saskia eskuan. Andre batek esan zidan, ni ez naiz hemengoa. Beste andre batek atzetik, hango dirua balio du hemen, Beste andre batek, kandelen usain fuertearen konfiantzan isilpuz bati jaren zion antza. Ustez ondo neurtua, baina jabetu zenean zer zetorren, atzerantz begiratu zuen, eta entzun behar izan zuen, zer uste duzu, ikusi egingo duzula? Aizu motiko, hotza egin zidan gizon batek, zer kantatzen ari zera? San Martinen argiarentzat, erantzun duen. Bere eguna baitzen, eta gizonak. Ba ez aiozu San Martini, egunez ez dela argi behar, eta gau ez lo egiteko. Gehien arrotzen induena hiletako segizio buru joatea zen gurutze eramaile. Ura zen larruak ezin hartua. Gizon bat zioan hilkutxan,
Eta bere betiko txikitero laguna afrizio ferreteroa, tabernako batean zegoen geldi tristerik segizioari begira. Hilku txaparean pasatu zenean, hauen egin zuen. Gure Hilario ez da ondo egongo, Elizara zuzen joateko tabernan sartu barik. Nire ilusio gorena apaizari gaixoak bizitatzen laguntzea izaten zen, etxe guztietan ematen baitziaten zerbait. Emakume bati apaizak aldetu zion, zelan Adonia, hementxe jauna, alimentu sanoak jaten gaixotu da. Jainkoa beti ari da ematen Adonia, bai jauna, bai, jainkoa emankorra da, baina gutxi ematen du. Korino zeritzon gizontxu bat ilurren zegoen, eta apaizari azken sakramentuak ematera lagundu behar nionean, orduan jartzen nintzen pozik. Bazen ukazioen erritu bat, non galdera bat zen, ukatzen duzu diabrua eta bere egintza guztiak? Gizontxua isili zegoen, nik hilda uste nuen, eta apaizak ekin zion. Baietz esan behar duzu, Korino. Honek arnaza doidoian erantzu zuen, jauna, batek ez dakit noren eskura iritsikoen, eta nik ez dut inoregin azerre joan nahi. Zaharren egoitzara ere joan behar izaten zen, eta entzuten ari naiz kelema izeneko, Andre bat apaizari esaten, ai jauna, zertzuk ikusi behar ditugun harin hiltzen ezpagara. Baina etxean erdi bakare baino hobeto, ez da? Ez dakit jauna. Hemen dena buru makurra geri dira. Badakizu zergatik? Inguruan zer dagoen ez ikuste erren. Gure amak Eliore zuen izena bazuen dendatxu bat, harrigarriro denetik saltzen zena ia ezertarako tokirik ez zegoela. Eskolatik etxeratzean irrikaz egoten nintzen amari laguntzeko. Hemen ez da behar trabarik, esaten zuen, baina gutxiago kostatzen zitzaion egoten ustea, sartzen nintzen bakoitzean biheltzea baino. Zahartzearen txarna badakizu zer den, esan zuen Andre batek. Hil eta askotara joan beharra. Ez da inbesterago izango beste batek, norbera ere hil daiteke eta. Tantulo ez izeneko gizon puska batek erantzi zuen, zertarako joan hiletara beraragin hitzegin ezin bada. Zuk esaten dituzu gauza moduak esan zion amak eta tantulok. Evidentziak, Eliore, evidentziak. Evidentzia nahi baduzu segi gure gizonari, esan zuen Andre batek. Atzo zator zuri harrapatu zuen. Sinisten dizut, erantzun zuen tantulok. Neuk ere atzo zozo zuri harrapatu nuen. Jesus, otzegin zuen zator zuri duen Andreak. Harrigarria da denak egun berean gertatzea. Baserri urrun batean bizi zen Andre bati, tantulo galdetu zion, ea beldurrik etzegoan gauez, hain bide luze eta ilunetan, eta gero bakarrik bizi izateko. Erantzunak dardara luzea utzi zidan. Beldurra badaukat, baina nik ere beharko du lagunen bat ez da. Gehiago ikaratu ninduen aitak afalostean esan zuenak, nola irratian entzun zuen eriotza baten iragarki ondoren. Gorpua Zumaiako tanatorioan egongo da tente. Hain biziro zauskatu ninduen detaileak ezen ikaraz hitzartzen bainintzen ohe barnean tentetasun mortal bat ikusiz. Eriotzak ninduen beldurtzen, baina haren irudiek bai. Amak lasaitzeko apaiz batena kontatzen zidan, zeinak alberriko apaiz lagun bat gonbidatu zuen bazkaltzera, bide batez beren eskame finaz presumitzeko. Apaiz gonbidatuak mai inguru kontu zahar eta berrien artean borduntzalia gorde zuen. Etxeko apaizak biharamunean apaiz lagunari deitu zion esanez, aizu, atzo borduntzalia galdu duen, ez diotzut zeuk eraman zenuela, baina baldin badakizu non den ez aidazu arren. Aizu,
erantzun zion apaisa lagunak. Ez dizut esango norbaitekin etzan zinela, baina zeure oean loein bazenu, han aurkituko zenuen borduntzalia. Garzia egiten zidan borduntzalia oean imaginatzeak. Amak igarri zuen noiz ulertu nuen kasua, kontatzeko eskatzeari utzi nionean, eta orduan eskatu gabe kontatzen zidan. Haurtzaro ez dakit amesgarri, baina beti amestuak, nire bizitzako 10. urtean izan zuen eten handi bat, internatuko lehen ekitaldian jabetu nintzenean, ez nuela beste erremediorik, Ulises izatea baino. Hasi nintzen, nagusitu nintzen, jarduera pretensibo batzuetan bizimodua probatu nuen, eta azkenean postari, mezulari sartzea lortu nuen. Ulises bati ondo zetorkiona berau, emanik Ulises jatorrizkoaren balentriek enituela batere maite. Hala, larun bat goiz batez, egunero bezala, bezperatik utzitako posta, kaleka eta auzuka sailkatzen hasi nintzen, katuen testamentue postari erara kantatuz. Non da gure katue, hemen hau, ein dau errepartue, urliantzako, zaborruren kontue, Sandiantzako, txinatik abarkan arrue, berendiari, maite gutun txuntxurtue, ez dinon hori, izun madarikatue. Abiatu nintzen ba, nire bezpagorrian, eta lehenengo atarian, Febina izeneko ama desesperatu bat aurkitu nuen, zeinak etzekien zerregin 4 urte gume batekin, bere zenide txikiago batekiko jelosiagatik. Saiatzen zenarren mutikoaren begirada krudela gozotzen, dena beretzat nahi duenarentzat ez dago harretan neurrikorik. Baina lastantxo, zure arreba txikiaren eure sabelean egona baita, umeari gorrotori gordenetik irten zitzaion, baian berriz. Enintzen ausartu onde izula esaten. Horrengo atarian, Txankarra kalean, pakete zertifikatu bat entregatu behar nion Adonis Monokuri. Ez zegoela etxean esan zidaten. Aurreko espaloitik Adonis Perikelek agurtu ninduen. Beste Adonis baten bilen ba, erantzun nion. Ura aurkitzeko alberrira joan beharko duzu,
zan zuen Adoniz bigarrenak. Goizalde hartan, moskor bat atari-zatari ibilia zen terrin joka. Aizu, Adoniz hor bizi da? Ez zerantzuten batzuek garrazki. Noizbait gertatu behar zen beste Adoniz bat eta aizu, Adoniz hor bizi da? Bai. Jaitsi zaite mesedez, ea neuzaren, moskorrak. Pentsatzekoa da, atezain automatikoan nolako maldizioa entzungo zen. Ba ez, Adoniz bigarrena jaitsi zen, bere pijama erdilotuan, eta Adoniz lehenari esan zion. Aizu, zelebreki horiek ez dira norbera herrian egiten. Horretarako alberria joan behar zenuen. Zer uste duzu? Enintzela joango gauza izan banitz? Nahi alduzu, nenko batea. Moskorra konformatu zen, eta Adoniz bigarrenak jantzi auto hartu, eta Moskorra Adoniz monoku alberriko plaza nagusian utzi zuen goizeko lauretan esanez. Hemen Adoniz barik adinoz galdetu behar duzu. Ba oso ondo aizu, Moskorrak, zu baizu paisanoa. Oraindik etxeratzeke zegoen nonbait, baina entregatuko nion noizbait paketea. Txankarra kaleko azken kantoian, Don Temisto apaisa eta Zefino Artzaina aurkitu nituen. Bikote popularra ziren herrian. Beti elkartentatzen orduan ere teman ziarduten zeinen ahote zen artzaintza zailagoa. Artzainak esan zion apaisari, zuri ardiak etorri egiten zaizkizu, nik bildu egin behar ditut. Nire ardintzat ez du txakurrak balio, Don Temistoko. Zureak janari mehearekin konformatzen dira, artzainak komunioagatik, eta apaisak. Bai zeureak ere bildotzen esan egingo bazenu. Don Temisto gizon korpulentua zen batez ere bere zapatetara begiratzen bazenion. Zoro eta larren bedinkapen baten ondoren baserritar batek galdetu zion. Jauna, zeremonia honek balioko duela uste aldu berorrek arrak eta somorroak hiltzeko. Apai zapata handiak ez zuen dudarik izan. Nik zapaltzen ditudan, apai. Mendietxe urrun bateko gizuna hilik behin ikusi nuen Don Temisto zangarra itzi gabe gelditzen. Apaisak, ohituraren arabera, gorpua jasotzera igo behar zuen. Baina denborale zakur bat zela bide errepidean itxaron zuen ofiziante jantzita. Noiz bait eta ahal bezala segizioa errepidea jo zuenean, errezuan eta kantuan asterako, Don Temistok jaulki zuen goibelki. Balakarzue, andari nekatu eta beratu batek erantzun zuen. Bai jauna, hau balakargu, baina harima goian gelditu da, eta haren bila berorre joan beharko du. Don Temisto korpulentuak burua makurtu zuen. Denboralearen urruma baizik etzen entzuten. Minutu batera Don Temistok esan zuen. Ondo dago. Molda dezagun lehenik alde ustelkorrau, Arimailezkorrak itxaron dezake. Nor zuen arrazoia? Ez dakit. Maite ditut denetik dakitenak, baina larritzen daute denetik gehien dakitenek. Urrungo atarian banekien gizona morratu bat aurkituko nubela. Tafano bertsolaria. 40 urte lehenago esan zioten, aizu, jakin alduzu basarrei munduko txapeldun atera dela. Tafano zutan jarri zen. Munduko txapeldun neurekin probatu gabe? Tafanok basarrien bizilekua bilatzen du zarautzen, eta atera irten zaion emakumeari diotza. Aizu, zure gizon hori burut izan aldago. Emakumeak zurturik darantzu ez dakit, baliteke nik ez dio digarri baina. Gizona arrazoietan anpaturik erronkatzen da. Baigarri behar zenioke. Nola utzi diozu munduko txapeldun egiten, neurekin probatu gabe.
Bota 1000 pesetako seinalea, 20.000 duro jokatzeko, 50 bertsotara, bertsotik bertsora, segundo bateko tartea dela. Desafio hura jaurtitzeko oldarra izan zuenak, txapel bat merezi zuela erabaki zuen Euskaltzaindiak, baina Tafanok uko egin zion. Nik ez dut behar neuk irabazi gabeko txapelik. Handik urteetara galdetu nion, ea desafioak aurrea zerraien, eta Tafanok baiez. Zaila izango duzu, esan nion, ze basarri hilda. Tafanok bertso kanta ezin bat jaurti zuen, baina edukia gogoan jaso nuen. Sentitzen dut beragatik, ez gutxiago neugatik, baina joan denez gero horrela, kendu behar liokete txapela, Tafano biziden arte behintzat. Gaztetan, Tafano gaitz arraro batek jo zuen soldadu zen. Hauxe da errezildik nekez bizira pasatzea, pantsatu zuen gaixoak. Ebakuntza urgentera altxatu zuten, lasai hartzeko esan zioten. Gaitzaren arriskua 1000tik batekoa zela. Gaixoak galdetu zuen, bat hori hilda dago? Sendatu zen, soldagotzatik itzuli zen, eta handik urteetara beste gaixoaldi batean medikoak galdetu zion, familian aurrekari hurbilik izan duzu? Airi eta biak urte berean hil ziren, amama biak ere bai 13 urte geroago, aita iaz hil zen, eta ama aurten joan da gajoa. Nio, orduan argi zamar dago zeu ere hilko zarela. Bat batean aita santua hil zela zabaldu zen. Nola baina? Non bai fimosi egin behar izan diote eta ebakuntzan hilda. Jubilatuen bazkaria etzen ondamen bihurtu fedeak ordu jakin batzu zituelako. Kaletik mendira Zabalguren auzora igo nintzen non borda batean gizon bat bizi zen indartzu eta sano, satorrei larroak kendu, babekin egozi eta uraixe janez. Zer modu sortengo satorrokela, galdetu nion eta erantzun zuen. Oso ona, baina harrapatzen zaila. Hitzak hitza ekarriz, kaleko guleriak aipatu nizkion eta argudiatu zuen. Aizu, angulak onak izango dira, baina bat izatekotan nik zarbintzara nahiago, Sator jalearen aneia bat Kineto zeritzuna kalera eskondua zen eta auzotik bueltan Akilon kaleko 57an topatu nuen, gaitz batetik sendaberri. Estulak eraso bide zion eta ez zuen bakerik eman medikuagana eroana izan arte. Zelako estula, handia la txikia, taundu zuen medikuak eta Kineto. Ikaragarria jama, hiltzeko modukua. Egingoan zenuke bat berton, airezko itzulia baino arrazago. Kinetok estul bat egin zuen, eta medikoak esan zion. Estul hori egiteko gai denak ez dauka hiltzeko arriskurik. Orduan hemen esentzuteko estula egin behar alda. Tematu zen Kineto, hil nahi baduzu, bai? Kanpo santuan entzun alduzu estulik. Kineto santu gina zen, eta txofer elkartea sortu zenean San Kristobal bat agindu zioten. Santu ginak galdetu zuen. Santua nola nahi duzue? Bizirik ala hilda. Ordezkariak ezbaian gelditu ziren batek esan zuen arte. Bada espada zuk egin bizirik. Gero komeni espada geuk egingo dugu bestea. Antxe zegoen Kineto. Beretzat ez nekarren gutunik, baina esan nion errege irudi bat nahi nuela halako errege gilda izan behar dute, moztu zidan. Bizirik ezaizkit irteten. Bakasik nahiago konformatu nintzen. Horla neuk ez dauka desarra egin beharrik. Aketegi tabernan korrespondentzia entregatzen nuen bitartean, ama gazte baten ahotsa entzuten nuen atzean, 5 urteko mutiltxoari serio esaten. Begira elaintxo. Munduan 3 pertsona mota daude, txarrak, gaiztuak eta santarrak. Zurekelago lagun hori txarra da, gaiztua da eta santarra da. Zeo zer egin behar diozu, ze bestela bizi guztian ezingo duzu atzetik kendu. Oskua, pentsatzen nuen, hauxe izango da ezik eta alternatiboa.
ahalegin pedagogiko guztiak eta zaintza eta prebentzio ideal guztiak amaitzen diren puntutik arantz, nola defendatu behar duzu zeure umea. Ama, sopa nahi ditut, hotzegin zuen gure anaia Kariotesek. Ez daukago ogirik ume, erantzun zuen amak. Berdin dio, nik ogi bari jango ditut. Akinoz kafetegian nagusiak zertifikatu bat sinatzen zidan bitartean, motor batean entzun nuen. Zerri galantazu! Utziozu, Moskor baitago esan zuen solaskide batek eta Moskorrak. Orain Moskor nago, baina orain Moskortu aurretik pentsatua da. Ondo dago, gauden bakean zerriok ere amaren umea bai gara. Ni ez, Moskorrak, ni zaharrena naiz, eta gure ama neuk egin nuen ama. Pobreen bizimoduak berdintsuak izan daitezke, baina ez buruerak eta are gutxiago mihinak. Sekula ez nuen pentsatuko norbait entzungo nuenik gure aititari erasaten. Zu ere putakome kalanta asko bezala. Ahara, etxeko berri jakiten da azken, erantzun zuen aititak. Zu bazinena banekin aspaldi, baina neurerik ez. Gizonak bazerraien zitalean eta gaizki esanean, gizonik izatekotan bera zela bat eta hala, eta aititak kargu hartu zion. Hitzen esanetik joan da zabiltzala esango nuke adizkide, zu bezalako amarrekin ere ez dago gizon bat egiterik. Asmatu duzu, papo, hotzegin zuen Moskorrak, batekin gertuen, amarrekin eta urrutiago. Salikon kaleko 36an, Sandalio izeneko arrantzale bat irten zitzaidan. Irudikatzen alduzue 4 urteko mutil koskor bat Sandalio deitzea. Birekin eta batekin ere Sandalio izana zen. Maistrak izkiaren gainean atzak jarri eta galdetu zion. Hau zer da? Sandalio isilik. Hau zer da? Egin zion maistrak behin eta berriz eta Sandalio mutu. Sufritzen ari zen arreba zaharragoak jolas orduan haserre egin zion. Baina Sandalio, zergatik ez diozu esan, zuk izki horiek badakizkizu eta. Bai, esan eta geroe eta azkenean denak esan behar. Nagusitzean, marinel joateko sortea edo destinua izan zuen Sandalio. Lehorreratze batean konfesatzera belaunikatu zen, eta apaisak galdetzen zion guztiari Sandalio ezetz ziotzen. Orduan zer konfesatzera zatoz, apaisak garneaturik. Hara jauna, nire pekatu hauxe da, edan egin behar. Zenbat, ahaldudan guztia. Tira ba, lasaitu zen apaisa. Hori baino gehiago edaten ez poduzu, barkatu izabe. Ikasle gazten nintzela, neure berotasun gartzuan Sandali hori esan nion, misiolari joateko burueranen bilela. Misiolari zertara, galdetu zidan, eta erantzun nion, horixe, fedea eramatera. Espantu egin zuen gizuna. Fedea derrigorreon behar du lurraietan, hemen di joan dago gehienak anutzita etortzen baitira. Sandalio jubilatzeko sorteare izan zuen, eta apaisari ez zitzaion hainbeste gustatuaren arrazoi bat. Zahartzaroan jauna, honena da erlijio guztia hartzea baten bate gutsegin baleza ere. Gehiago ere zahartu zen, ondoz batek eman zion, eta urgentzietara altxatu zuten ez guztiz bere gogoz. Itxaron gelan larri zamar alabari izan zion, hemen hiltzeko ere itxaron egin behar alda. Deitu ziotenean benetan larria izan zitekeela ikusirik, apaiz kaperaua etorrarazi zuten, zeinaren galdera sakramentaletako bat izan baitzen. Barkatzen aldiezu gaizki egin dizutenei? Segituan hil behar badut bai, bestela ez. Pentsatzen dut, beraz naiz. Naiz diot, eta ez banaiz. Dilema ez baita, bai ala ez, baizik izan ala ez. Bai, pentsatzen dut, beraz naiz.
Descartesek esan nahiko zuen, nor jakin, izatearen edo existentziaren funtsa pentsamenean gatzala. Zertarako genuke izatea, bagarela konturatu ezik. Nik Rene alderantziz nerrake, naiz beraz pentsat. Ezin duzu naiz esan pentsatu gabe. Badakit zure arrazoia nirea baino ospetsuago izango dela, baina nirea zurea baino arrazoiago da. Eta finean, ni naiz Ulises eta zu bez. Efesto kalean nenbilen. Mikonos kafetegira sartzeko nintzela brunda handi bat gurutzatu zen zeharkale batetik, txaranga eta jende zaratatzu ugarirekin. Neu ere murgildu nintzen masan eta haurtxo batek eskutik heldu zidan auskalo nor nintzelakoan. Nola duzu izena? Erantzun zuen, baina ez nuen entzun eta nik. Bai izen polita. Ni Ulises naiz. Gure gelan ez dago horrelakorik. Zenbat urte dituzu? 3. Hau ondo ulertu nuen jarri zituen 3 hatz arroetan. Laster lau egingo ditut. Ni olentzero lehenguzua naiz. Intxaurrak eta estia eramaten dizkiot, esne freskoare gustatzen zaio, neskatxoaren begitarte liluratuak ipuin guztiak justifikatzen zituen. Zuri zerrek hartzeko esango diot. Pistola bat, esan zuen duda izpiri gabe. Niri beldurra da maitorrek. Niri ez. Aurrura bera, 2 urterekin ere, nori nahi segitzekoa zela entzunion gero bere aitari. Galdurik zebilera pentsaturik norbaite galdetu zion. Zure ama nola du izena? Amatxo. Eta aitak? Aitatxo. Datu hauekin eta pistola bat ezuan, ez dago beldurri munduan. Argos, sasofoilariak eta polio atabal joleak egun osoa zeramaten animazioa jartzen. Argosek jada itotzear hotzegin zuen. Lurra jo behar dut. Polio gaindu zion. Lurra gero joko duzu, orain jo sasofoia. Mikonos kafetegian beste aur bat zebilen mostradore barruan. Gizontxo hori nor dugu, galdetu nuen mutikoa seinalatuz. Ez aiezu nor zaren amakumeari. Nor izango naiz ba? Neu. Arrazoia hori ere, eta nik jakinez, hau postari ineptua daukazuena. Kiriltxo arro dago, esan zuen amak, gaur joan da lehen aldiz ikastolara, eta oraintxe etorri. Ara, hotzegin nuen, hori Valentria handia da, eta asko ikasi duzu? Ez antza, ze andereñoa biharrere joateko esan du. Zertifikatua sinatzeko sukaldera sartu ginen, Kiriltxo arrotu zen, ez zen isiltzen, eta aitak esan zion. Baina Kiriltxo, ez aldakizu handiek hitz egiten dutenean, txikiek isilik egon behar dutela. Eta txikiok hitz egiten dugunean, handi ezarra egin behar dute. Mikonos kafetegiko mostradorean berriro, kuadrilla lagun dontzu bat aurkitu nuen. Zelan kilimo? Gauza gaurrera? Berak, egin zuen,
baina irribarria ezen ilunkorra. Neska bat hasia zen kilimoz gustatzen, baina susmoa zeukan mutila Bilbora joaten ote zen. Zehaztu beharrik ez dagoen arratseko zirkustantzia batzuetan, neska ausartu zen esaten, Bilbon aurkitzen duzuna nik doan eman dikizut? Ez, atera zitzaien mutilari, nik doan ez du nahi. Nik uste nuen mutil baten zorigaitzik handiena, lesbiana bakarra gustatzea zela. Neu handik ondo dakidanez, harik eta neska batek esan zidan arte, berari berdin ziola batekoa, zein bestekoa, zein aragokoa izan. Horrek asko lasaitu ninduen, ez bainuke aurkitu nahi aitortu beharrean ezen Andreak maite nauela, bakean usten diodalako. Edo non Andreak gizona masturbatzen harrapaturik esan baitezake, hazi ondo, gaurrena molestatuko. Gomendatzen dizuet, ez begiratzeko hainbeste ispiluari. Bera garretaz begiratuko dizu, baina ez zaitu seduzituko. Benetako garretaz begiratua izan nahi baduzu, pasa zaitez behitalde baten aurretik. Senarmaztea mozkortzea onto dago, baina ez biak batera. Edantxarrak senarrari esan araz dezoke, emazte bati esan daitekeo zitalena. Sartzaitez puta eta igual joan naiz. Eta emazteak erantzun dezake, senar batek entzun dezakeen zitalena. Doan egingo dugu, zerbait aportatzen duzula pentsa ez dezazun. Eta kito, amaitu ziren egun hartako postalanak. Otarteko bat agindu nuen, eta bitartean telefonoa markatu. Ama, ez egon nire zain bazkaltzeko. Mikonoz kafetegia nago. Seguruenik zuzenean abiatuko naiz Donostiara. Gero Bilbora bai. Gauare apurba luzaliteke. Esan amamari kandelarik ez pizteko eguna argitu arte. Donostian, Pelopone izeneko makinagintza batean pieza bat entregatu nuen. Kontxatik eguzkia bere amagana joaten ikusirik, Banentorren bueltan Itziarko restopean geratu arte. Neska zerbitzari harritu zen berriz agertu nintzelako hainbeste denboran falta izan ondoren. Soldadutza atzeratua eginarazi zidatela esan nion. Ez dakiz inistu zuen, urrengo tartean galdetu baitzidan. Soldadutza luzea, ez da? Bai, zigortuta eduki naute gehiegizko apunteriagatik. Txarra alda hori. Izatez ona, baina komandanteari ez zitzaien gustatu. Bera menditontor batean eta ni bestean tiro proban jarduten ginen, eta balek bide erdian elkar jotzen zuten. Batzuetan puntaz, beste batzuetan orpoz. Barka, telefonoari zaidala uste dut. Goizian zure Andreari esan dio denez, kilo bat zankarroi eta beste ezur batzuk. Aizu, ez, hau ez da arategia. Zu gizona zara? Ez aiozu Felipari? Ez. Hemen ez dago Feliparik. Txarto markatuko zen duen. Nik txarto markatu ez? Zauk hartuko zen duen txarto? Lehen era jorik, komandantea pozi zegoen bere mailako tiratzaile bat aurkitu zuelako. Behin, lehenago tiratzen deskuidatu nintzen eta bala komandantearen kainoi puntati sartu zen. Grazia egin zion antza 6 hilabeteko luzapenera zigortu ninduen. Berriz telefonoa, barka. Ulises, kapiru naiz, gure untzak ikusi aldituzu. Atzo hortxe goiko landan zeuden, erantzun nion. Ze batzoko lekuan altzaude? Ba ez, Itziarko restopean nengoen. Eta Bilboran zinduan, pakete bat ustera, Fotinio izeneko gizon txatxar,
eta betaurreko lodidun baten tailertxuan. Eta orduan txibai, azteko egitekoak amaiturik, alde zaharreko taberna sekular batean sagardo lasai bat edatera eseri nintzen gauari hasiera suabe bat emateko. Berehala agertu zen nik nahi nuena, Teofan Santurtziarra, zeinarekin plana egina bainuen aurretik. Sardina gaipatu nizkion eta hotz egin zuen. Sardina nahi dituzu? Guazen berehala. Berandutxo ez alda izango? Uztailean eta gau izarratuan beti da argi Santurtziko portuan. Ezkinen bakarra inguruan, barkuak ere martxan itxasuan. Jan genuen Espainiak pizzatu arte, edan genuen pizzadura berdintzeko beste, eta azkenean, hor amaitu genuen kafetegi ilunzko batean, non harritu nintzen mikroonda beltz bat ikusten zela fondoan, oso handia, okupen lokal batean bezala. Guazen aurrera, ausartu nintzen. Lasai Ulises, atxegin ninduen Teofanek, niri euskaltzaindiaren erritmoa gustatzen zait. Nola da hori? Beldurtu nintzen. Euskaltzaindiak bere lana amaitzen duenerako euskara galduta egongo da. Lasai baina aurrera, pixka bat barrurago, berriz harritu nintzen jendearen hibridotasun nagiaz. Ia ondoraino jorik, hartu nintzen mikroonda ura diagonalki begiraturik hilkutxa bat zela. Oskua ahopetu nion lagunari. Nora ekarri nozu? Zu ezer zarete hilarenak, galdetu zion gizon esmokindun batek. Gu kafe bat hartzera etorri gara, erantzun zuen Santurtziarrak. Ura asedio espektrala gaineratu zitzaiguna. Honez apartatu ginela ospatzeko tanatorioko atean despeditu ginen. Rontegiko zubia gainditu baino ez, mutil bat hartu nuen autostopean ezagun nuena bera. Isilaldi baten ondoren zapla jauki zuen. Jainkoan sinisten duzu? Ordu hauetan ez da erraza ezetzatea erantzun nuen. Zeu sinisten duzu? Nik bai. Orduan zure azailagoa da. Baina zu apaiz izan zinen. Bai, oiazo saltzaile ere ibili nintzen, baina orain posta mezulari nabil, postari mezulari. Oh, bai lanbide zoragarria, bidaiari beti. Bai, atzo adibidez Valentzian izan nintzen, txalupan joan nintzen Teruelen zehar, eta han hegazkin bat erosi nuen, baninduan bidean txar eta gasolina amaitu. Lainori laino bultzaka ederki eraman nuen, baina lainoa gastatu ziren, eta orduan gaizki. Gasolindegi bat herri hor behar da orgoietan. Ailegatu nintzen nola edo ala, eta tira. Gero hegazkina etxera ekarri, eta ganbaran doi sartu zen. Gaur gozean joan naiz, eta ezin inora irten, hegazkinak 3 ume egin ditu. Ez dago bidaiarik. Jesus, hori da ez behar pila gizon bakar batengan. Ikasitan hau alternatiba preste egubitzen. Egun sentian eizara irten naiz, eta zertan hasiko naiz hain gorabera luzea kontatzen, jada beste egun senti batean bagaude. Gustoren entzungo nuke, jainkoaren agazpertu zaituen ez gero, jainkoa neure gainean dabilela uste dut oso osorik. Jainkoa osorik? Nola? Kartutxuak amaitu eta etxeran entorrela erbi bat ikusi nuen arbola orpoan belarriak tente. Borninezko botetatik hiltze bat atera eta uraixe jaurti nion. Erbia belarri bat josita geratu zen arbolan. Hartu eta bizirik ekarri nuen. Handia da hori, Etzen txikiagoa izan 2 erbi bizirik ekarri nituena. Berriz ere kartutxua gaztatu eta hain zuzen orduan txikusi 2 erbi. Bizkarrean eraman zahatua hautsi eta barruko pikiarekin tiratu nion bolatxuak eginda. Erbi bat bekokien jo nuen, besteak sustoz buelta hartu zuen, elkar jo zuten, eta biak bekokitik itxatzita gelditu ziren, harrapatzeko moduan. Eta bizirik ekarri nituen. Kartutxua gaztatzea zuretzat probientziala dela dirudi. Ez dakit, ni funtzioan ekologista aktiboa naiz, eta asko utz egiten dut. Eiztariak ezurtia zila, baina horren beste ere, ez denak. Nire bi lehenguzu bata goitik eta bestea beti zioa zen, erbia irten zen erdian, eta behekoak danba. Eman aldiozu goikoak, bai bekoak, belarria moztu diot, ondo egin diozu goikoak, erbi horrek etzekoan ibili beharri 3 belarriekin. Horrek egia izan behar du, handiegia baita asmatzeko. Handia bai aurreko astean bildu nuen ontxua, Uraxe eramatera joan nintzen hain zuzen Valentziara,
Valentziaraino ontxo batekin, nolako ordea, pertsikotan abiatu nintzen, baina asko zegoen, eta asto eta guzti joan behar izan nuen, tartean ontxo handi bat aurkitu nuen, aizto zebakitzen hasi nintzen, eta ezin, astoa ontxoari lotu nion, eta motozerrabila itzuli nintzen etxera. Lasterka egin nuen joan etorria, baina bueltan, astoa ito eta aurkitu nuen, zintzilik ontxoa hazi egin baitzen. Jesus gizon! Moisesek ere ez dakit horrenbesteko hori egin ahal izango zuen, Jesus hori ez duzu ondo esan, Moises lehenagoko baitzen. Honek itxasua erdibitu zuen, eta enaiz bat ere harritzen. Neu ere, igeltzero garaian, ibilitanago itxasoaren azpian baldozak ipintzen. Noiz baita etxeratu nintzenean, bide guztian irrikaz nenkarren zigarrotxua piztu nuen virtualki erretzeari utzi da bainengoen. Gozoa! Eskerrak tanatorioa etzen izan sagardotegi bat, azken denboraldiko txotxean bezala, astigarragako lagun batekin. Egunez hartu, egunez irten. Sartu ginenean, hartuak ereiten ari ziren baserrietan, eta irten ginenean, hartuak erneta zeuden. García Márquezek ere ezin izan ziren bizilegei iskin egin. Bere agurgutunak onela zioen. Jainkoak bizi zati bat bale maite, gauzei balioa nemaieke, ez balio dutenagatik, esan nahi dutenagatik baizik. Lo gutxiago eta amets gehiago egingo nuke. Xol jantziko nintzateke. Enioke egun bat hori ere joaten utziko, maite dudan jendeari maite dudala esan gabe. Eta abar. Aipu hori norbere erara betetzen hasita, oso antzeko gurariak izendatuko genituzke, bakoitzaren trebetasun literarioan bakarrik ezberdin. García Márquezen agurgutunean betidaniko egia bat berraurkitu nuen, heriotza usnatu behar bizitzen ikasteko. Berandu, baina seguru. Hotz, seguru, baina berandu samar. Zer ezoten nuke egingo berriro jaieko banintz. Zorionez, bizia eta bizizatiak, denbora eta unea bezala, irrepetibleak dira. Beraz, lasai. Berrez jaieko bazina, berdin aspertuko zinateke, berdin gozatuko zenuke, berdin amestuko, berdin utsegingo, berdin maitatuko, berdin esplotatuko zintuzkete edo zenituzke. Berdin, berdin. Hori zeitez egin duzun guztiaz, eta uraxe egingo zenuke. Eta berriz ere heriotzaren hurbilak irakatsiko lizuke bizitzen. Ez du merezi gauza bera bigarrenez probatzerik. Nahikoa da behin bizitzea. Ez da gutxi, Orduan zergatik jartzen dizkiezu loreak hilei. Enaiz hilei jartzen ari, neure oroimenari baizik. Horrela badu zentzu bat. Bakoitzak bereari jarraitzeko era arrazonatuak asko izatea sorte handia da munduak ez du hartzen dituen entzat. Asmatzen ez dago erraz, baina infinitua gara errore ahalmenean. Eta Ulises, eta Eliseus,
Garbi esan da, inoren gaitz handiek ez naute gehiago abailtzen, neure gaitz txikiek larritzen nautena baino. Limitazio horren azpitik, solidario izan naiteke inmolazioraino. Pentsa zuen munduan haur bat bakarri dagoela. Haur hori bihotz guztien jabe litzateke, denak liluraturik, xoraturik lituzke, bidaia maigabe antolatuko lirateke, miraria ikusteko eta albalitz ukitzeko. Eta ukitzeik ez balitz, zeharkako irribarre bat bederen harrapatzeko, zeren aurrak berak, jolas txikiak besterik ez buruan, ez bai lekike zergati den hain ikusmindua, eta hain kutuna, oraindik ulertzera iritsi ez den hitz goxo batera jorik. Behar bada, gerrarik ere elitzateke inon abiatuko, aur horixe galtzeko beldurrez dela beltz hori edo zuri. Pentsazu eroain, munduaren antipodetan beste aur bat agertu dela. Miraria erdibitu da. Hots, bigarna ez da hain miragarri izango. Eta lehenengoak ezingo dio eutsi aurreko xarma guztiari, naiz berak ez duen aldakuntzarik igarriko bere jolas txikietan galdurik. Bigarrenarekin zer gertatu den ikusita, aurrak ugaldu ala ezaxola zabalduz joango dela ateratzeko ez da igarle izan behar. Zer du akatsik lehen aurrak bakarra zenean bezain miragarri izaten ez jarraitzeko? Uste dut aur hori neu nintzela, bat batean ez jaginean, Ulises bihurtu nintzenean. Eta horixe, 75 urte behar izan dira konturatzeko aurrura neu nintzela. Eta tik-itaka itzuli beharrean itakara, iritsi naiz Euskal Herrira, Bilbora, iritsi naiz Berrizera, Zornotzera, iritsi naiz Etxanora, Torreburura. Eta bidean, zuek aurkitu zaituet. Eskerrik asko.